Irakurketara zaletzeko modu bakarra dago. Irakurtzearen plazerra kutsatzea. Eta hori, liburuak eta istorioak eskaintzeko giltza duenak soilik egin dezake. Eskoletan, irakasleak. Liburutegietan, bibliotekariak. Horrexegatik jarri genituen abian 2018an irakurzaletasuna sustatzeko irakaslentzako lantegiak, irakaslei transmisio hori burutzeko klabeak eskaintzeaz gain, haiek ere euskal haur eta gazte literatura deskubritu eta zaletu zitezen. Erakutsi dizkiegu gazteentzako albumak, biografia zoragarriak, hitzik gabe kontatzen duten nazioarteko liburuak, poesiarekin jolasten duten izenburuak, entzuteko perlak, jolasteko fikzio digitalak. Beraz, literaturarekin gozatzeko bide eta pista anitzak jarri dizkigu eskura. Eta aldaketak eragin ditugu ikastetxe eta irakasle askorengan. Irakasle edo bibliotekaria zara? Parte hartu nahi duzu? Zabalik dago 2025ko lantegietan izena emateko epea. Otsailaren 10etik martxoaren 7 bitartean, 3 webikoitza ibigaltzagorri.eusen eman behar duzu izena. Parte hartzea izen emate ordenaren araberakoa izango da. Egitasmoan inoiz parte hartu ez duten ikastetxe eta irakasle taldeek lehentasuna izango dute. Animatu eta parte hartu!